Eskerrik asko Oñatiko Natura Eskolari, antolatzaile guztiei, laguntzaile guztiei, eta batez be, zuei guztioi iluntze eder honetan onaino iristeagatik. Bai, Idoiak esan duen bezala, gaurkoa izango da pitin bat filosofikoa, pitin bat historikoa, baina gaur eguneko kontuekin lotzen saiatuko naiz. Eta, ordu erdiko 40 minutuko solasaldia, baina ondoren denon artean zerbait sortzea nahiko nuke. Nik Euskal Herriko Unibertsitatean lan egiten dut, eta hemen erabiliko ditugun irudiak, agertuko diren irudiak, nik egindakoak dira, argazkiak dira gehienak, baita Texas Tech Universityko ikasle batzuk egindakoak, Oskar Alegriari bat ostu diot, oherea da, Oskarren aurretik hitz egin ahal izatea. Bere filma ostegunean hemen ikusgai izango den filma oso interesgarria da, eta badu zer ikusirik, ikusiko dugunez, Waldenekin. Txuleta ere ekarri dut, liburu pare bat, hauxe da Idoiak aipatu duen liburua, Walden klasikoa, joan den iragan abenduan argitaratu izan zelako euskaraz lehenengo aldiz, eta hori iaia historikotzat dela esan dezakegu. Beraz, bai, txuleta. Walden gaur izena du hitzaldiak, ezta? Batez be, etxei buruz hitz egingo dugu, ikusi duzuen moduan, etxe bati buruz, baina Walden hitza dago izenburuan, ezta? Eta zer da Walden ba? Hementxe dugun lakua da Walden, Estatu Batuetan dago, Massachusettsen, Bostonetik 30 kilometretara, gutxi gora bera. Ez da oso handia, jatorriz glaziala da, eta basoz inguratuta dago. Baina ez da oso laku berezia, inguruan asko daude, denak jatorri glazial partekatzen dutenak. Orduan, zer egiten du berezi Walden? Hain zuzen ere, pertsona honek. Hau da Henry David Thoreau, idazle bat, zientzialari bat, toki horretan, Concord herrixkan, Waldenetik 3 kilometrotara, jaio zana 1817an. Beraz, 19. mendeko idazle amerikano bat. Hemen, karlisten eta liberalen artean, gerraz gerra emanten genuen denbora horretan, Estatu Batuetan gauza batzuk gertatu ziren, hemen bezala iraultza industrial bat pairatu zuten, eta Thoreauk hori guztia ikusi zuen eta horren inguruan idatzi zuen. Justu, bera 17an jaio eta hil zan 1872an, justu gerra zibila hasi aurretik. Haren hastapenak berak ikusi zuen. Hoxe, Henry David Thoreau. Henry David Thoreau idatzi zuen liburu bat, Walden izenekoa, hauxe, eta idatzi zuen liburu hori, laku ondoan etxetxo batean bizi zelarik. Hortaz ere hitz egingo dugu gaur. Eta liburu hori idaztean, idatzi zuelako, eta famatu bihurtu zen bai liburua, bai tokia bera. Beraz, Walden toki berezia da, eta gaur egun jendea ara doa, nolabait, ez bereziki naturare, bere flora, bere fauna guztiz arrunta da, baina idazle honek zerbait idatzi zuelako, 300 orrialdeko liburu eri.
hain da famatua, behitu, Walden erreala ikusi dugun moduan, hau da, Walden virtual bat. Hau ez da margolan bat, hau ez da argazki bat, hau da, bideojoku baten pantailazo bat. Badago Walden izeneko bideojokurik, bai? Bitxia irudien arren, ez dakit zorok zer pentsatuko zuen honetaz, baina existitzen da, eta justu helburua da, nolabait simulatzea, zorok Walden inguruan izan zuen bizitza, garaitu zituen erronkak, etxea nola eraikitzen, janaria bilatzen, eta bar. Hain zuzen ere, liburuan kontatzen dena, gutxi gora bera. Baina importantena, hau da, jatorrizko Waldenen edizioa, 1854an, 7 urte igaraun ziren, zorok lakuko etxean 2 urte eman zitun, eta gero beste lanbide batera joan zen, ezta? Liburua idatzi zuen 2 urte horietan, baina 1857an aldegin zuen. Beraz, 7 urte igaro ziren lakua utzi eta liburua argitaratu arte. Zergatia luzea da kontatzeko, baina 7 urte horietan, bera esperientziari buruz gogo eta asko egin zuen, eskuizkribua etengabe errebisatu eta aldatu zuen, eta agian horregatik emaitza da Ipar Emaritako literaturan gailur bat. Oso liburu gutxi daude honen alturan literaturari dagokienez. Eta geroztik beste liburu batzuk gertatzen den moduan sortu ditu. Ugaldu dira Waldenen inguruko liburuak. Adibidez, komikiak egon dira, historia hori kontatzen gazteentzat, aurrentzat, eta noski oinatin nola ez, aipatu behar dut Patxi Polito izan zena, zuetako asko ezagutu zenuten oinatiarra esango dut, edo oinati hartua, Gaztelekuko zuzendaria, eta editorea berau, berak sorturiko argitaletxe honetan argitaratu zutelako desobedientzia zibilari buruzko Zororen entseilua. Haupa Patxi. Gainera, Patxik eta Zorok gauza bat partekatzen zuten eta zan jaioeguna, uztailak 12. Eta noski hau da, edizio berria, Walden euskaraz, ez da batere erraza, euskaratzen edo edozein hizkuntzara itzultzen, oso trinkoa delako, oso literarioa, eta aldi berean informazio pila duelako, faunari, florari, geologiari, eta bar. Honi buruz ez dugu ezer esango, ez dakit norden. Liburuak berriz, beraz. Zoro, idazlea zen, eta liburu bat idazteagatik gauza asko aldatu ziren. Ze liburu hori izan da mugimendu ekologistaren eta kontserbazionistaren hastapenetan inspirazio iturria jende askorentzat. Hori beste hitzaldi bat da, nahi baduzue, baina izan duen eragina Tolstoin, Gandhin, idazle askorengan izugarria da. Baina, orain euskaraz dugu, testu berezi hau, beraz, irakur dezagun, azken finean, ni liburu gizona naiz nire bai, eta hause dugu liburua, irakur dezagun pitxin bat, ez da? Ez nuke irakurketa taldekoei, ez nik konpetentziarik egin nahi, baina, liburutegian gaude, ez da? Baina, orduan, klaro, zer irakurri? 40 minutu tarte batean, ez da? Hautaketa pertsonala egingo dizuet eta pasarte batzuk zuekin partekatu eta komentatu nahi nituen, ez da? Niretzat bereziak direnak. Eta zein aukeratu? Hasteko nire ustez testu honek oso ondo laburbiltzen du Walden finean zer den, edo zertaz diardon.
Ezta? Zergatik, hemen aipatzen dela entzutea, zer den, izadia gure baitan hartzea eta horren bidez geu eraldatzea. Ezta? Naturan sartzen garenean zerbait aldatzen da guregan. Eta hori egia da Zororen kasuan, ze berak Walden eman zituen 2 urte horiek berarentzat erabakigarriak izan ziren. Ezta? Baina, hemen tranpatxo txiki bat egin dizuet. Ez dakit konturatu zareten. Testu hau, ezagutzen duzue? Testu hau ez da Zororena. Iruzurra egin dizuet. Oñatin nagoelako eta konfiantza dagoelako. Norena da testu hau? Zertaz? Ezagutzen duzue? Hemendik oso gertu pentsatuta dago testu hau. Testu hau da, idazle bati buruz, filosofo batek egina. Vitoriano Gaindagari buruzko testu laburra da, Jose Azurmendik idatzitako liburu batetik aterata. Kasualitatez, atzo, Vitoriano Gaindiaga Arantzazuko fraidea hil zela 30 urte. Bete ziren. Zergatik tranpatxo hau. Pixka bat frogatzeko, Zorok idatzi zuen hori nolabait ez da bakarrik Zororen kasuan gertatu zen zerbait. Esperientzia unibertsala da. Eta hemengo fraide batek esperientzia hori eduki lezakeen edo eduki izan zuen. Eta paisaia hori, Walden lakukoa, arrunta da eta berez horrelako toki, horrelako paraje asko daude mundu guztian, eta hemen ere bai. Baina, hemen Jose Azurmendi eta Vitoriano Gaindiaga dugu, baina Zoro ere bai, eta Zoro ere gurea da. Beraz, komentatu dezagun, hitz egin dezagun berara. Batez ere orain euskaratuta daukagulako. Pasarteak banatu ditut 5 ataletan. Eta atal bakoitzean aditz bat jarri dut. Nolabait, importanteak ziren, Zororentzat importanteak ziren aditzak dira denak. Lehenengoa da gelditu. Eta bitxia bada ere, Zororentzat 19. mendea, pentsa, 19. mendea, irratirik gabe, telebistarik gabe, mobiliarik gabe, eta bar, oso mende bizkorra izan zen. Eta egia da gauza batzuk azeleratzen, bizkortzen ari zirela, justu garai horretan, telegrafoaren eta trenbidearen ondorioz. Nik esaten dut, pixkat globalizazio txiki bat, pairatu zuten justu 19. Mendearen erdialde horretan, ezta? Eta Zorok justo kontrakoa egin nahi zuen. Eta hau da lehenengo pasarte, hau bai bada Walden. Eta pasarte honek badu zerikusia, justu aldaketa asko edo bizkorra gertatzen direnean dugun sensazioarekin. Galduta gaude. Edo naturan, elurte batean, edo belainoan, galtzen garenean. Zorok askotan galdu egin zen Waldenen basoetan, gauez edo elurte batean. Eta ara zer idazten du. Bizipen negatiboa izan beharrean, berarentzat guzti kontrakoa da. Galtzea gauza positiboa izan daiteke. Zergatik, denok egunero, nolabait esnatu behar dugulako, eta gure iparorratza non dagoen, eta gure ibilbidea nola egin pentsatu behar dugulako. Horregatik dio, harik eta galtzen garen arte, harik eta mundua galtzen dugun arte, ez gara hasten gure burua aurkitzen. Eta orduantxe ohartzen gara, non gauden, eta zer infinituki zabalak diren gure harremanak. Eta justu hau, azken esaldia oso importantea da, ze orain, badakigu asko, zientziaren aldetik, adibidez, gure harremanak, animaliekin, virusekin, natura osoarekin nolakoak diren, eta ze garrantzitsuak diren. 19. mendean ez etzen ala. Baina Zoro hasi zan pentsatzen, agian
eta hori da basoan ikasi zuena, harreman berriak egiten. Zerekin? Ekosistema osoarekin, basoarekin, lakuarekin, animaleekin. Baina, berriro Gandiagarekin, galtzea ez da naturaren erdian gertatzen den gauza bat, Madrilen bertan, hiri handi baten barruan galdu gaitezke, eta, ezin nuen hau aipatu gabe, ez da, bere liburua Hiru gizon Madrilen argitaratu zuenean, Vitoriano Gandiagak Joxe Azurmendiri gutun labur hau, telegrama hau idatzi zion. Hain zuzen ere, esanez ze importantea den nolabait galduta egotea. Eta galduta zaudelarik itxaron egin behar hori, gelditzeko egin behar hori. Esan dut etxe batzuei buruz hitz egin behar nuela, eta hemen hasten da guztia. Hau da, eta oraindik badirau, Henry Thoreau jaio zen etxea, 1817an. Ez da asko aldatu, harrigarria da, baina ez da asko aldatu. Eta hemen hau komentatzen dut, ez bakarrik argazki batzuk jartzearren, amaieran zer edo zer esango dudalako Thoreauren haurtzaroaz, ezta? Baina kontua da, hemen jaio zela Concorden herrixka horretan, baina berehala Bostonera familia osoa joan behar izan zuen. Zergatik, aita merkataria zelako eta bere negoziak zituen, baina porrot egin zuten Bostonen eta 4 urte eta gero, Thoreauk 4 urte zitula, itzuli ziren Bostonetik Concordera beste etxe batera. Eta orain beste etxe batera goaz. Baina lehenago beste gai bat liburu honetan. Liburuaren lehenengo atala ekonomia du izena. Eta nahiko luze eta trenkoa izan daiteke. Hortaz ez dut asko ez dut hitz egingo hitzaldi honetan. Baina importantea da jakitea lana gai importantea zala Thoreaurentzat, eta justu lana eta berak deitzen zuen margina, ezta? Margina zabala izatea nire bizitzan, bere bizitzan gustuko zuen. Beraz, orrialde asko daude, zein da lanari eman behar diodan denbora, bizitza, energia, eta zein lana ez denari, ezta? Kontemplazioa, literatura, lagun artekoa. Eta berak, eta famatua da horregatik, berak egin zuen nolabait autu bat, lanean bere bizitza osoa ez ematearren, eta denbora egin nahi zuen, lana ez diren beste gauza batzutara, ezta? Eta horregatik esaten du, eta horregatik bere bizitza asko simplifikatu behar izan zuen, ezta? Eta esaten zuen bezala, lehenengo dudan, barrunak erein zituen, baina baita ere, hori, atari eguzkitsuan esertzea eta denbora pasatzea, gelditzea, batez ere hasieran. Eta orain bai, ikus dezakegu, etxetxoa. Hau ez da jatorrizkoa, etxe horrek ez zuen iraun, hau da replika bat, lakutik oso gertu, baina berdin-berdina da. Liburuan ikusiko duzuenez, hemen liburutegian dago ale bat, jakimina baduzue. Thoreauk zehatz-mehatz deskribatzen du, etxean nola iraiki zuen, neurriak nolakoak ziren, eta bar. Beraz, han esertzen zen, eta liburuan kontatzen duen moduan. Listo. 5 bat, igaro dugu. Denbora ondo gabiltza, hala uste dut. Bai, bale. Bigarrena, beste aditz importante bat, entzun. Hori ikusi dugu Gandiagaren pasartean, eta liburuan ere oso nabarmena da. Izan ere, badago atal oso bat, soinuak deitzen dana.
Eta oraintxe ikusiko dugu adibide bat. Eta interesgarria da, zertaz jabetu zen lakuan bizi eta berehala, ezta? Zenbat izaki bizi diren han, normalean ikusten ez ditugunak. Oharkabean pasatzen zaizkigunak, ezta? Agian ehiztariek susmatzen dutenak, baina ihes egiten dutenak, ezta? Eta, adibidez, igarabak aipatzen ditu, beti harridurarekin, ezta? Ze luzeak diren igarabak, ezta? Edo, gauez entzuten zuen mapatxe bat, ezta? Liburua osorik dago pasarte honetaz trufatuta beteta. Beraz, soinuak, ezta? Gelditu, lakura jun, gelditu eta bertan entzun. Eta, hause da Walden, beste ikuspegi batetik, normal, hau da ja, ez itxas ertzetik, ura ertzetik edo laku ertzetik. Eta, Zororen garaian ez zeuden hainbeste zuhaitz, baina badago ezaugarri bat, ez da, nahiko nabarmena. Zer, benga, bota, nolakoa da, zeren itxura du. Basatia, ez da. Garai horretan agian ez zen hain basatia, ze orain Zororen eraginez parkea da, baina basoak nolabait babesten du, laku osoa, koroa balitz bezala, eta niretzat anfiteatro baten modukoa da, ezta? Eta horregatik, gauez, soinuak oso ondo entzuten dira, ertze batetik bestera, ezta? Eta, Zorok asko idazten du hortaz, ezta? Zer entzuten duen, zer ikusten duen, bertan dagoela. Beste adibide bat, ezta? Antzerkian gaude eta noizean behin, aktore ezberdinak agertzen dira holtza gainean, ezta? Eta urtaroak pasatzen dira. Liburua dago egituratuta, 2 urte horiek bihurtuzun Zorok urte bakar eta urtaroen igarotzea ematen dio liburuari struktura edo bizkarrezurra. Eta neguan, badago enkontru oso arrunt bat, baina niretzat nahiko unkigarria dana, norekin eta erbi batekin. Eta negua oso gordina da latitude horretan. Beraz, elurte, potoloa, asteak, ezta? Eta animaliak gozez akabatzen. Horregatik, erbia, azkenetan dagoela dirudi, ezta? Begi handiak, en fin. Eta hau tipikoa da. Badirudi hori, animalia, baina badago Zororen begiradan beti xamurtasun bat, nolabait, mundu naturalarekiko, eta ia, akabatzen den erbi horrek, grazia handiz, salto egiten du, eta desagertu egiten da, ezta? Eta Zorok geratzen da horrela. Horrelako enkontru asko daude, eta normalean animaliak beti garaile, ezta? Natura edo animali horiek Zorok pentsatzen zuen baino gehiago bailiran, ezta? Eta gero, beste ezaugarri bat da gure etimologia. Zorok idazlea zen, beti dabil hitz jolasak eginez, eta, badirudi lepus, latinezko hitza erbia esateko, berak pentsatzen du, oin harinak esan nahia duela, ezta? Ez dakit hori ala den, ala ez den, baina Zorok beti aipatuko du kontu hori etimologikoren bat, ezta? Eta, antzerkia baldin badago, publikoare bai, ezta?
Hau da benetako etxearen tokia, arkeologo batek topatu zuen hamarkada batzuk eta gero, iaia 100 urte baino gehiago eta gero. Eta hemen ikusten dituzuen harri guzti hauek jendeak ekarri du. Liburu hau irakurri eta gero, esan bezala, jendea joaten da, erromesak bezala, toki hori ikustera. Eta tokia ez da, toki arrunta da, baina Zorok berezi egin zuen liburu eta bere filosofia dela eta. Eta bere filosofia esaldi honetan dago laburtuta. Hau, liburutik datorren esaldia da eta oso ezaguna da. Eta, funtsean esaten du, zergatik etorri nintzen ni basora, nolabait bizitzera. Eta heriotzaren garaian ez esateko bizi ez nintzela izan, ezta? Hirugarren eszena edo aditza. Hori guztia zertarako gelditu, zertarako entzun. Bere helburua zen, justu ikusi dugun moduan, bizitzeko, benetan bizi izatea. Ikustea zer den bere bizitzaren zentzua nolabait. Beraz, eta nolabait liburuan pasarte batzuk horren inguruan gertatzen dira, ezta? Berak bere bizitza argitu nahi duelako. Eta beti metaforaren bitartez. Pasarte honetan belarrarekin alderatzen du bere bizitza eta ikusten eta esaten du pentsamendu hobeen eraginpean, horretan oso baikorra da, Zorok pentsatzen du, pentsatuz eta zientziaren bitartez eta artearen bitartez gure bizitza hobetu dezakegula, ezta? Batzutan pentsatzen da Zorok dela hori, ez dakit, eremita bat, baina Zorok ikasi zuen unibertsitatean, liburuak maite zituen, eta lakura joan zen ez jendeari ihes egiteko, baizik eta bere bizitza hobeto bizitzeko, ezta? Eta belarra xumea jartzen du, nolabait, esenplu gisa, ezta? Belarrak gainean erortzen zaion ur hori dena erabiltzen du. Berak ere horrela bizi nahi zuen, eta ez alferkerian denbora igaro, baizik eta konturatzea udaberrian gaudela. Bizitza bertan dagoela, eta eraldaketa hori ja abian dagoela. Horrelako pasarteak, hauek ez dira agian famatuenak, baina esanguratsuak dira nire ustez. Eta hau guztia, liburu honetan, orain arte ikusi ditugun etxeak, konkorren daude, baina hau ja ez. Erakutsi nahi nizuen beste etxe bat, nolabait Golden Gaur izena du hitzaldi honek, oraindik ere etxe hauek ari dira ugaltzen munduan zehar, eta gure bizitzarekin zerikusia dute, eta gure arazoekin ere bai. Gero gehiago jakingo dugu etxe horren inguruan. Eta beraz, orain arte espazioaz hitz egin dugu, Goldenen geografiaz, baita ere animalietaz, baina Goldenen liburu filosofikoa da ere bai. Batzuen arabera, Ameriketako lehenengo liburu edo justu garai horretan hasi zen Ameriketan, iparrean, filosofia berritzaile bat egiten, ezta? Eta hau pasarte hau nahiko famatua da, oso poetikoa da, eta dasta dezazuen lerro gutxi batzuetan zenolako jokuak egiten dituen, ezta? Eta beti Zorok, joaten da arruntetik gorenera, ezta? Zorok, deskribatzen duen nola arrantza egiten duen, ezta? Eta hau botatzen du. Arrantza egiten dut, baina arrantza egiten dudan ibai hori denborarekin alderatzen du.
bertatik edaten dut, hori egia da. Lakutik edaten zuen eta ibaitik ere bai. Eta momentu horretan zerbait gertatzen da. Berak edatean ikusten du ondoa. Eta ondoan dauden arrainak edo harri txintxarruak, ezta? Eta egiaztatzen dut azalekoa dela guztiz korronte hori. Beraz, denbora korrontea da eta eternitatea handagoen ondo gogor hori, ezta? Eta orduan gauza zoragarri bat egiten du. Eta berak zer ikusten du? Islatuta uran zerua. Sakonago edango nuke eta zeruan arrantzegin zeinaren ondoa izarrez josia baitago. Harrien ordez, izarrak daude zeruan. Beraz, imagina ezazu hau guztia itzultzea, ez da 200 orrialde, Danele Sarrigartek kriston lana egin du, txalo bat berarentzat. 5 pasei lerroetan, gauza arrunt bat edatea, eta gero harriak buelta egiten du, zerua, izarrak, eternitatea eta denbora dena joku batean, ezta? Horregatik oso poetikoa da, interpretazio ugari batera diezaiokegu liburu horri, ezta? Eta horregatik hain famatu bihurtu da. Jende askok irakurri du liburu hau, zalantzan eta pertsona bakoitzak ispilu bat bailitzan, gauza ezberdin bat ikusten du bere bizitzaz. Etxea, gaur egungo etxea. Zororen etxea nolabait, espazioan eta denboran ere bidaia bat egiten du, ezta? Eta hemen ikusten dugun etxetxo hau, bada unibertsitateko ikasle batzuk, Texaseko unibertsitatean, bere eskuekin eta bere burmuinoekin eta bere irakaslearekin duela urte gutxi egin zutena. Historia hemen kontatuta dago, Cuánta casa necesitamos liburuan, eta hemen hiru etxetxo aztertzen dira, bata da Zororena, bigarrena da Le Corbusier arkitektoarena Frantzian, eta hirugarrena da hau, Texasen dagoena, eta bi ezaugarri ditu. Bata, Zororen liburuan oinarrituta dagoela, baina ez dute erreplika bat egin nahi. Egin nahi zuten zerbait gure garaikoa. Eta ondorioz egin nahi zuten zerbait jasangarria eta iraunkorra izan zitekena. Gero kontatuko dugu gehiago honen inguruan. Eta honek, 4. atalera eramaten gaitula. Liburua, Golden liburua da, gauzak eraikitzeari buruzkoa. Etxe bati eraikitzeari edo bizitza bat eraikitzeari buruz. Eta hemen, esan dugu hau zientziari buruz ez ginen arituko, baina gaur egun Gaia hipotesia, alegia planeta osoa, biosfera osoa izaki bizidun dela, bolo-bolo dago, eta horretan eztabaida dago, baina 19. mendean inorketzuen hori pentsatu. 19. mendean gehienentzat lurra zan zerbait hila eta guretzat lehen gaia ematen gure zibilizazioa egiteko ematen ziguna, eta Zoro izan zen lehenengoa edo lehenengotakoa beste modu batean pentsatzen hasi zena. Eta udaberriko atalean lurra deskribatuz eta zer gertatzen zen garai horretan deskribatzean, berak botatzen du. Lurra ez da historia hilaren pusketa hutsa, baizik eta poesia biziduna. Lurra bizirik dago. Ez da lur fosila. Eta bere bizitza itzela eta bere bizikoa da. Hau, guretzat arrunta izan daiteke, baina garai horretan, pentsa, hau idatzi zuenean Darwinek oraindik ez zuen The Origin of Species argitaratu. Garai horretan oraindik pentsatzen zuten, lurra jainkoak egin zuen, gu bizitzeko, eta eszenario agertoki hutsa zela.
Eta zorok botatzen du, ez, lurra bizirik da, eta gu gara bere kreaturak. Momentu nahiko sakona da, eta interesgarri eta aipatu gabe ez nuen utzi nahi. Lur biziarena. Berriro etxea, hemen ikusten duzuen etxe horretan, etxe hori dago kokatuta unibertsitateak duen lur zail batean, Texasen belardi infinitu horietan, eta ondorioz ez du elektrizitatearik, esan nahi dut. Ez dago sarean entxufatuta, eta noski ez dago ur korronterik. Beraz, komunean eta sukaldean erabiltzen duten ur guztia, hemendik dator, biltegi honetan biltzen da. Eta, detaile oso bereziak ditu. Hau da komuneko lehioa, eta fijatu ze bitxia den hau, eta hau da, badibidez, elurra ez metatzeko, teilatua ere oso angulo handiko teilatua da, elurra gehiek ez metatzeko, eta bar. Dena oso diru gutxitan eginda, eta erabiliz materiala birziklatuak. Adibidez, hemen dagoen betegarria, bakeroak egin. Praka bakeroak inguruan bildutakoak, eta hoiekin egin dute aislagarri termikoa. Eta, neguan, elurra eta negua aipatu dudanez, liburua bukatzen da negua eta udaberriarekin, eta hau asko maite dut, da neguko atal baten hasieran, eta berak esaten du. Neguko gau bare baten ostean, esnatu nintzen, irudipena izan nuen galderaren bat egin zidatela. Batzutan, ametxetan norbaitek galdera egin digula uste dugu, eta horrekin esnatzen gara, eta erantzuten alagintzen zara, ezta? Zer, nola, noiz, non. Baina, esnatu egiten da, eta berak konturatzen da. Iratzartzen hasia zen natura bera, udaberrian, eta nire leio zabalei beha zegoen aurpegirera lasai eta zearekin. Naturak galderarik ez. Jada erantzundako itaun galdera batekin esnatu nintzen beraz. Natura. Natura erantzuna da. Zororentzat. Bizitzaren zentzua eta zorionaren iturria natura bera da. Guk galderak ditugu, baina naturak ez. Eta, irudi daiteke oso simplea, baina liburuaren azken mezua horixe dela. Natura eta egunaren argia. Oso simplea, ezta? Agian horretan bilatu beharko genuke irten bidea, ezta? Sinpletasuna berriro asmatzen, eta sinpletasuna ikaslek diseinaturiko altzairu hauekin ikusten dugun moduan, ezta? Sinpletasuna eta goizeko argia. Eta horrekin aurrera egin. Aurrera egin, ze, denbora ez da etetzen, arazoak ditugu, baina denbora ez da gelditzen inoiz, eta liburu honek hainbat solasaldi, zuaren ondoko solasaldi eragin ditu eta jarraitu behar du solasaldi horiek eta eragiten. Bi pasarte besterik geratzen zaizkigu. Bizitza, zoro ez da inoso bat, ez du idealizatzen, batzutan bai, baina bera oso kontziente da, natura ere gordina izan daitekela, eta eriotzaz beteriko toki bat dela, ez da tokia. Eta liburuan hortaz hitz egiten du. Badago, bi adibide, badago momentu bat, berak esaten du marmota bat igaro zen nire aurretik, eta bapatean sentitu nintzen ura harrapatu eta jateko gogoa. Horrela.
Eta, zergatik, ez da? Adibidez, berak, beste kapitulo, beste atal batean, eztabaidatzen du bere buruarekin, haragia jan ala ez jan. Ez da? Bueno, gaur eguneko gai potoloetako bat, ez da? Eta, hori, naturaren krudeltasunaz zera esaten du, udaberrian. Milaka izaki sakrifikatzen direla egunero. Batak bestea jaten du, ezta? Eta hori, gurdiek dordokak zapaltzen dituzte, eta kortzek zapaburuak edo igela osorik irensten dituztela, ezta? Beste, hementxe dugu, horrelako kurtze bat edo bueno, ez dakit kurutze den, lertxuna, ez da? Banekien danelek erabiteko hitza etzan bakarra, ez da? Heron ingelesez. Hau da, Waldenetik oso gertu, ikusten duzuen ez oso toki ezea da, ibaia pasatzen delako, eta bar. Eta adibidez, badago beste pasarte bat, etxe ondoan, behin batean, zaldi bat agertu zan hilik. Beraz, Zorok horren ondoan igaro behar zuen eta kiratsa oso txarra zen, ezta? Baina liburuan komentatzen du. Desagetxe gina izan zen, baina gero konturatu nintzen, naturaren indarraren erakustaldia ere bazan hori, ezta? Zaldi horren inguruan hainbat prozesu, ez dakit hori, gertatzen ari ziren eta horrekin ere bizitzen ikasi behar dugu. Eta bukatzeko, aipatu dut 4 urte zituela, Zoro, Bostonetik Konkorrera egin zuen bidaia bere gurasoekin, bere anai-arrebekin, eta adin horrekin Waldenera eraman zuten, asteburu txango gisa, ezta? Bueno, Oñatiko natura eskolan egiten den moduan. Eta Waldenen berak kontatzen du hain zuzenen hori, ezta? Eta memorian estanpaturik daukan oroitzapena dela, eta berarentzat, bere bizitzan importantenetako bat, ezta? Eta agian horregatik, krisi momentu batean, lakura jo zuen, naturaren gana jo zuen, eta baina hori ez da bakarrik berarentzat. Hemen segitzen dute pinuek, ni baino zaharragoak dira, eta gaur afaria berotu dut haien egurrarekin, baina kimu berriak sortzen hasi dira inguru osoan, eta ikuspegi berri bat erakutsiko diote umeen begiei, ondoren etorriko direnei. Beraz, uste dut hau momentu polita dela, justu datorren ostegunean ikusiko duzuen filmarekin lotzeko, Zumiriki, nun, Oskar Alegriak, justu bere oroitzapenekin bidaia bat nolabait antolatzen du, nora eta justu laku batera eta bertan dagoen irla txikitxo batera, eta han ere beste Walden bat nolabait, hemendiko askoz gertuagoa, ikusiko dugu. Ez dut ezer gehiago kontatuko, Oskarrek kontatuko dizue, eta uste dut privilegio handia da, horrelako zinemagile bat eta horrelako filma bat hemen edukitzea. Nire aldetik gehiagorik ez eta mila esker zuen pazientziagatik. Mikrofono bat badaukagu eta... Eskerrik asko, Antonio, zure hausnarketagatik liburuan inguruan. Antonio komentatu da moduan, Walden euskeraz hemen liburu egizan dago, hortxe dago alia. Baina behorrep erakutzi dauzenean, orduan zeuen eskurua badago. Eta, ez dakite norbetxek zerbait gehitu hausnarketaren batean, galderaren batean ikia gure izan ezkeo. Filosofia ziurrenik, niretzako zaila da eta hainbat gauza ez dakizket, baina esan duzu
Waldenek Turok eragin handi izan duela Gandhi eta beste pentsalari eta idazle batzutan, ezta? Zertan, ze eragin izan du? Bai, claro, bi zoro omen daude, naiz eta pertsona bakarra eta obra bakarra izan, ezta? Gandhik irakurri zuen zororen testua, edo Martin Luther Kingek, edo gurean beste batzuk, izan zen zoro politikoa. Ez dut esan, baina, klaro, gerra zibila zergatik piztu zen 1872an Estatu Batuetan. Bueno, hainbat arrazoi direla medio, baina batez ere esklabutza dela eta, ezta? Zoro zen abolizionista sutsua, bere familia osoa zen, beraz aktivista ere bazan, eta Waldenen zegoela gartzelatu zuten zergak ez ordaintzegatik. Berak ez zuen ordaindu, protesta gisa, nolabait momentu horretan esklabutza eta Mexiko gerra imperialistak ez dira gaur egungo kontua, 19. mendean ere existitu ziren, eta Estatu Batuek Mexiko inbaditu zuten garai horretan, ezta? Orduan, Zorok aktivista gisa, gartzelara joan zen, hori da justu desobedientzia zibila testuan kontatzen dena, baina Waldenen ere aipatua dago pasartea, ze bera etxolan bizi zelarik gertatu zen guztia. Bakarrik gau bat igaro zuen gartzelan, zan Nelson Mandela bat, hori argi dago, baina nolabait anekdotarri edo pasadizo horri punta atera zion, eta bere gogo eta Estatu Batuetik kanpo zabaldu zen, eta Tolstoik irakurri zuen, eta Gandhik irakurri zuen, eta hortik datorkigu, gaur egun erabiltzen den espresioa, desobedientzia zibila hain zuzen ere. Beraz, hori da, eta testu hortaz aparte, beste entseiu politikoak esklabutzaren kontra, nolabait kapitalismo industrialaren kontra idatzi eta argitaratu zuen Zorok. Beraz, adibidez, hemen Euskal Herrian batzuk irakurri dute Walden, nolabait agian mugimendu ekologistaren baitan, eta mugimendu antimilitaristan berriz irakurri dute gehiago desobedientzia zibila testua. Baina Zoro bakarra da eta filosofia berbera, ez da. Bai. Hau, Zoro honek zenbat urte bizi izan, 2 urte esan dozu, ezta? Gero bueltau izan berriz zibilizazioa, hola? Bai. Esaten dut, igual oso samurra da, igual gelditu 2 urte, fan, Tibetera 2 urte hola oso ondola, baina gero azken finean bizimodu bezala zaila da, hola bizitzia, zati azken finean bertan esan nil, ezta? Gero bueltau izan zehati bueltau zan, beak hausnarketa haineben, gero bizi ondoren, gero atzea, ez dakit, bere... Liburuan bertan irakurri nezake, baina, buruz esango dizut. Liburuan esaten duen bezala, basoa utzi nuen, etortzeko arrazoi hain on batengatik, ezta? Agian beste bizitza batzuk nituelako bizitzeko. Beraz, esperimentu bat izan zen lakuarena. Zibilizazio, etzan survival edo superviventzia esperimentu bat, bera zibilizazioan zegoen, eta herrira joaten zen, lantxoak egiten zituen, egia da baratza bat egin zuela, eta arrantza egiten zuela, baina helburua etzan bakarrik bizitzea, baizik eta, diru gutxirekin bizitzea. Baina etzan Robinson moduko bat, ezta? Etzan ermitao bat, berak esplizituki esaten du hori, ezta? Orduan, zertarako zen esperimentua, nik antzerkia aipatu dut, anfiteatroa, berak idazlea zen eta nolabait egin nahi zuen performance bat nolabait, ezta? Osea, badago provokazio puntu bat, esan ez, aizue, eta provokatzailea da liburua, ezta?
beitu, agian beste modu batean bizi daiteke. Agian ez da edonorentzat, baina, bueno, ni neu saiatuko naiz. Ze ni neu idazlea naiz eta, jope, nire etxean ditudan lanekin eta dagoen zaratarekin ezin dut bere familiarekin bizi izan. Eta gainera, hostel bat zan, apopiloak zeuden, beraz, idazteko ezinezko. Orduan, berak, agian gaur egun beste modu batean egingo zuen, baina berak joan zan lakura liburu pare bat idazteko, idatzi zituen 2 urte horietan, eta modu simple batean bizi ahal izateko eta denbora irabazteko. Gaur egun, Estatu Batuetan, The Great Resignation, dimisio erraldoia omen dago, ez da, jendeak konturatu da, ez zaiola errentatzen, nome errenta esaten duten moduan, agian lan egitea xoxa batzuen truke, ez da, eta badago jendea, lanpostua usten dutenak, ez da. Zorok, bere Little Resignation egin zuen, eta, 2 liburu idatzi ostean, eta gero, oferta tentagarri bat egin ziotenean, utzi zuen. Oferta eskaintza zein zen, bere laguna, berak izan zuen laguna Ralph Waldo Emerson, filosofo eta idazle famatua, Emerson hitzaldiak ematera joan behar izan zuen Europara, eta behar zuen norbait etxea zaintzeko. Eta eskaini zion postua, nolabait, eta Zorok izan zuen, badakit zer den lakuan bizitzea, han geratzen banaiz agian ja betirako geratuko naiz, eta orduan bai ermita bihurtuko naiz, orduan, beste bizitza bat probatzera noa, eta Emersonen etxea beste urte batzuk eman zituen, bere familiaren etxera itzuli arte. Bai, Emerson izan zen nolabait bere maisua, Harvarden eta Emerson konkorrera joan zen, eta beringuruan pixka bat mugimendu intelektual bat sortu zen, eta oso eragina handikoa egia esan. Eta Thoreau zen agian praktikoagoa eta Emerson idealistagoa, baina claro, inor ez da irla bat. Liburu hau existitzen da kontestu batean. Eta garai horretan, konkorren idazle asko ziren, emakumeen aldeko mugimendua, lehenengo nola esaten dira, sufragistak, orduan, Thoreau, ez dakit, nik batzutan esaten du, izan zen mugimendu kontrakultural bat, han gertatu zena, eta Thoreauren esperimentua izan zen, nolabait, konkrezio bat, zehaztapen praktiko bat, ideia horiek, Emerson liburutan zeudenak, praktikara eramateko. Baina badagoela, anekdotario zabal bat, izan ez, Thoreau, baina bere amaren etxera joaten zan, tarta jatera. Eta zer, berak aitortzen du. Baina ziurazki, hasieran berak etzekien zenbat urte izango ziren, eta bizitzan gertatzen den bezala, batzutan argitu zuen ikuspegia eta erabaki zuen, noa. Grabatzeko behar dugu. Gaur egun bogan dauen, tiny house estiloko bat da hori, ez? Ikusi dana. Eta modan dago Estatu Batu eta movimento minimalista esaten dana, ez? Alik eta gutxienekin bizi eta pixkat lotuta egon leik ez? Berak zeukan filosofia horrekin, ez? Bai, dudari gabe. Thoreau ere, bere iturriak zituen, eta han Estatu Batuetan zeuden orain garai horretan ere, adibidez kuakeroak eta hainbat sekta, kristauak denak, esperimentu komunitario batzuk, ez dakit, denok ikusi dugu Little Women, ez da, Mujercitas, duela gutxi zinemako bersio bat, justu garai hori izan zen, eta adibidez,
Mujercitas, Little Women, idatzi zuena, Louise May Alcott, izan zen Thoreauren ikasle bat. Eta bere aita, nolabait filman, aita bat dago, pixka bat ausente eta bar, Louise May Alcotten aita, benetako aita, Thoreauren laguna izan zen eta liburuan ere agertzen da, Alcott. Eta hauek ziren, esperimentuak egiten zituzten pertsonak garai horretan. Adibidez, eskolak egiten, batzuk arrakastatsuak izan ziren, beste batzuk ez. Adibidez, sortu zuten komunitate bat, Fruitlands izenekoa, porrot egin zuen. Baina eskolak adibidez arrakastatsuak izan ziren. Eta Alcottek berak nolabait gaur egun arte iraun zuen eskola tipo bat sortu zuen. Eta noski, Thoreauk ere idazten du liburu honetan hezkuntzaz eta askotan azpimarratzen du ze importantea den ikasleek gauzak egitea eta ez hainbeste liburu batean ikastea. Horregatik ekarri nahi nuen tiny house hau, ze etxea diseinatu dute ikasleek, arkitekturako ikasleak dira, 4. mailakoak, eta haiek ere egin dute eraikuntza osoa. Beraz, alde horretatik ere nahiko Thoreautarra da. Bitartean, Bergaran jaio zen gaztelaniara itzuli zuen pertsona bat, Justo Garate izenekoa. Agian zuetako batzuk ezagutzen duzue, bera abertzalea zen, gerra garaian erbesteratu zen Argentinara, eta Argentinan zegoela, bera medikoa zen, baina maitemindu zen Thoreaurekin, justu gerra horretiko hemengo giroan pazifismoaz eta Thoreau ja ezaguna zen, eta Argentinan zegoela gaztelaniara itzuli zuen. Austral argitaletxean. Baina Euskalduna izanik, oino oharretan, Euskal kontu batzuk aipatzen ditu. Oso bitxia da. Gero beste Euskal folkloreaz, Euskal mitologiaz, eta bar. Eta gero, gaztelaniazko beste itzulpen batzuk argitaratu ziren, iaz beste berri bat, ez dakit zenbat diren, agian 10 bat, baina, euskaraz bat eta bakarra eta oso ona daukagu. Komenta duzu ikuspegi aspektu bat dela nola konturatu zen lurra gauza bizixe zala, ez? Eta, guten dau hori gauza bat ahaztuta geukala, zatik kultura danetan mundu danean pentsau izan da lurra gauza bizixe izan dela, ez? Osea, o gure ama lurra, o madre tierra, o beti eskerrak emun izan xako, edo eskatu, o pasatzen dena, ahaztu itxexaku, ez? Eta honek igual berriro eta gaur egun oso ahaztuta dago, ez? Guretzat ja lurra da, hotxe bizitza iteko leku bat, o ze ere iteko, edo eraikuntzak iteko, baina komenixaku eta ondiok badauz kultura asko munduan, lurra gauza bizixa dela, ez? Ameriketako indigenekin interesa izan zuen lehenengatako bat izan zen Thoreau. Thoreau hil zenean utzi zituen liburu batzuk bukatu gabe eta tartean natiboi buruz, oraindik indiatar batzuk zeuden, eta berak interes bizia zeukan, justu beren hizkuntzan eta beren filosofian. Baina kultura hegemonikoan garai hori izan zientzia eta progresoa. Adibidez, garai horretan Harvarden, MIT famatua egin zen handik gutxira, eta lehenengo teleskopioak,
bueno, telegrafoa, komunikabideak, eta berazan, optimismo teknologiko betetako garai bat, eta ondorioz natura bihurtu zen, hori, ustiatzeko zerbait. Hori zen, kultura nagusia. Baina, eta hau paradogikoa da, nire ustez polita da nolabait, zientziak ematen digun aldea eta ifrentzua, ezta? Trenbidea egin zuten Bostonetik Fitchburgera eta Concordretik pasazan, ezta? Lakutik, 100 metrotara. Etxolatik zorok ikusi eta entzuten zuen trena pasatzean, ezta? Pasatzeko hortik, milaka Irlandar etorkin Irlandarrek, piko eta palarekin egin behar izan zuten, tunelak ez, baina lurra oso laua delakoan, baina bai, Deep Cut izeneko toki bat. Lakuaren ondoan, zegoen muñotxo bat, eta muño hori zeharkatu behar izan zuen trenbideak, ezta? Beraz, ondorioz, gure autobideetan bezala, bi aldetan, areazko bi pareta geratu ziren, eta zoro igarotzen zen hortik askotan, ezta? Eta justu nik hemen jarri dudan pasartea, haren kontestua da, hortik pasazala, eta konturatu zen, areazko pareta horretan, neguan, eta nolabait ja, izotza urtzen zen garaian, sortzen ziren forma organiko batzuk. Ostoak eta gura ondartzetan ere gertatzen den moduan, ezta? Eta hori da bia puntua bere gogoetarako. Ezen ez, joder, area da, baina nolabait forma organika hauek nundik datu zen. Eta hortik botatzen du, hori, lur bizidunaren hipotesia, ezta? Eta nolabait, gero, trenbideak ematen dio arazoa, baina baita ere sortzen du egoera bat, nun ikusten dezakegun, beste modu batean, lurra ere bizirik dagoela, ez da. Eta gu ekosistema zabal baten parte garela. Barkatu azalpen luze honengatik. Azalpen onain ostian, berrez, beste irakurketa bat eskaketan dau liburu, eta liburu bat usteo behin baino gehiagotan irakurri dana, eta patxadaz, ez? Aipatu batez be, esango neke, beak zeinen puntoraino, ze puntora arte eruaten dauen bizitzan simplezia konzeptu hori, ez? Bere bizitzan arlo danetan. Etxe hau jasoteko eran, jasteko eran, jateko eran, eta gero, batez be, lanai buruz dakon konzeptu, lehen komentau dozuna, ez? Zetako inain beste lan, biharretxosun gauzak erosteko, eta holako zeak, ez? Baina badao beste punto bat, pitin bat bere personalidadeekin zer ikusi dakona ni bentzet, dako aspaldi irakurne, baina badako gogoan, esango neke liburuen bukaeran dala, zela esaten dauen beak gauza ondirik ez dauela bizitzeko bihar. Hau da, egoitza baten sartzen badaue, eta egon bihar badaegun osua mogio ezin ja paeta bate behira, injardana buruan dauela, eta jartenen esaldi bat, esatenen uste dut egoitza baten aurreko jardinean, eta aberatz baten etxien jardinean edurra berdin urtzen dala, ez? Osea, horrek esaten dau pitin bat bere personalidadia zelakoa izan lekien, ez? Bai, eta noski da pertsonalitate bat edo pertsona bat nahiko austera, batzuk aszetikoa, baina hori ere gure kulturaren partea da, naiz eta agian, Arantzasun, Gandiaga aipatu dut, ez da, pobrezia, nolabait, hori handago eta han egon da, eta agian orain ez diogu kasu handirik egiten, baina, desazkundea hitz egiten badugu eta hitz egin beharko dugu. Agian horrekin, eta zororen puntua, eta nire ustez interesgarria dela da, sinpletasun hori ez dela pobrea.
da irabaztea denbora bizitzan beste gauza batzutaz gozatzeko. Ezta? Konpainia, literatura, poesia, eta bar, eta bar. Beraz, zuk esan duzun bezala, ez dela hainbeste behar, ezta? Baina, claro, gure kultura ez dago horretan oinarrituta, konsumo ekonomia eta gizarte batean bizi gara. Orduan horregatik interesgarria da justu Zororen tradizioa edo Franziskatarren tradizioa, ezta? Itzultzea. Eta, ez dela erraxa. Liburu hau hainbat aldiz irakurri dut eta izan daiteke totxo batzutan. Horregatik, hitzaurrean gomendatzen dut beste modu batean irakurtzea eta lehenengo kapitulua hain luzea dana, ekonomia hori, zatitzea eta ez tematzea jarraian irakurtzen, ze astuna izan daiteke. Eta gero, datozenak askoz politagoak dira, ze dira deskriptiboak, animaliak eta irakurri ditudan pasarteak. Horregatik, lasai libre sentitu, liburutegitik hartu, eta ez hasi lehenengo kapitulotik, hasi bigarrenetik. Eta gero agian itzuli lehenengora. Oso gauza sinplia. Nik aspaldi irakurritia dakot, gaztelaniaz, eta ez nahi zondak hor daiten, ez? Baina beak, bai berba egiten da usteot, beharrezko, oinarrizko gauzak zeintzuk dira zen, ez da, bizitzeko. Eta horrek niri ekartzen doz, ia beak aurretik bermatuta zeuzkan, behar horrek, ez da, zukan etxia, zukan ekonomia bat, edo, hau da, ze girotan zegoen bera. Bai, pobrezia pizkatxo bat, ze pobreziaren konzeptua izan lehiko oso romantikoa baita. Baldin badako zu bizkarrak ondo zain juta. Bai. Orduan horren inguruan pixka bat. Oso galdera hona da. Bai, eta pobrezia nik aipatu dut, ez da, beraz, azalpen gehiago behar ditugu. Egia da, berak bere familiarekin bizi zan, lan egiten zuen arkatzak egiteko zuten faktori txikian, maisua ere izan zen, agrimensorea ere, mapapek egiten zituen, eta bar, ez da. Dena den, erabakitzen du, hori pixka bat ustea, aurrez kontu korronterik ez zuen, han egunez egun bizitzen ziren, familiak bazuen baratza txiki bat, eta bar, ziren merkatariak eta artisauak. Hemen Euskal Herrian duela gutxi arte, hemen industria historia bat badaukagu, baina etzan oso ezberdina. Hala eta guztiz ere, berak erabakitzen du, hori, etxe eta ikerketa bat, esperimentu bat, esan dudan bezala, egiteko. Eta esperimentuaz, zertaz dijoa, ez da? Zer ikertu nahi zuen. Zeintzuk ziren, argazkian ikusi dudan bezala, bizitzako beharrik funtsezkoenak. The essential facts of life. Bizitzako benetako gertakariak. Eta horregatik liburuan, badaude pasarte batzuk, janariari buruz, aterpeari buruz, arropari buruz, etxean nola berotzeari buruz, eta aisialdian zer egiteari buruz. Baina galdera horiek dira gureak ere, bai. Ezta? Nola mugitu, aisialdian zertan eman, edo etxea gaur egun oso importantea, nola berotu, zerekin berotuko dugu. Gure galderak ere badira. Eta pobrezia izan daiteke Joxe Azurmendik esan idatzi zuen bezala, gu herri pobrea gara, eta ez dugu hori romantizatu nahi. Zorok aldarrikatzen duena da nola hobetu dezakegun gure bizitza. Ze agian oso aberatsak izan gaitezke dirutan, baina oso pobreak ez dakit denboran edo bizitza osoa estresatuta
eman eta gaizki tratatu gure burua eta bestearena, ezta? Orduan, gaia ez da gutxi edo gehiago, baizik eta nola bizi. Eta nola bizi dezakegu beste espeziekin, lurran eta bar. Ze hori, gure gogoratu lehenengo pasartea, ezta? Ze infinituki zabalak diren gure harremanak, ezta? Hori kontuan hartuta nola bizi. Gaur egun bizi garen klima larrialdian eta biodibertsitate galeran berriro ere importanteak diren galderak. Baina tensio hori beti dago gure kulturan, eta egia da. Nire ustez, adibidez, kultura barroko batek aldarrikatzen du, goraitzen du, lujoa eta kultura aszetiko bat edo frantziskatar bat goraipatzen du justu kontrakoa. Baina, haizu, Arantzazu, frantziskarra da, agian barkatuko didazue, benetan ezagutzen ez dudan gauza bati buruz hitz egiten batut. Baina aldi berean aberatsa da historian, mitoan, Fraideek gorde duten guztia, ez da. Beraz, erronka da, pobrezia eta aberastasuna beste modu batean definitzean. Bai, hemen behian. Fraideak ez direla etorri, ez da? Galdera oso simplea. Bere herrikidek nola ikusten zuten? Konkordeko jendeak horrelako pertsona bat horregotea eta egiten zuten aipamenik, badago horri buruz zerbait. Bai. Zoro bezala ikusten zuten. Izan zituen ikasleek, gero heldutan, kariñoz beti hitz egin zuten berari buruz, baina bere bizilagunak, bere bizilagunentza zan tipo pixka bat eszentrikoa, ez da? Baina oso mainosoa. Osea, zure etxea konpondu nahi baduzu, Henry deitu, ez da? Mapa ona egingo dizu, ez da? Eta noski, hemen bezala, bazegoen politikako kontuetan, dibizioa eta eztabaida. Konkorren denak ez ziren esklabutzaren kontrakoak. Eta justu gerra zibila iparraldean geunden eta, ez ziren esklaboak ez ziren esklabutzatzen legala konkor horretan, ez da? Baina, adibidez, Zororen politika oso radikala iruditzen zitzaien asko, bere bizelagun askoi. Beraz, extravagante bat eta, erradikal bat moduan. Alberan, etzan baserritarra, baina etzan Elizako ministro bat, naiz eta unibertsitatean formakuntza eduki, orduak ematen zituen basoetan animaliak aztertzen, beraz zientzialari ere bazan, eta gero idazlea, hori pixka bat errenazimenduzko gizona, baina herri txiki batean, eta denok badakigu nolakoak diren herri txikiak, ez da? Eta hori liburuan ere ikusten da, defentsan dago beti. Liburua hasten da esanez, batzuk galdetu didat nire bizitzaz, eta, kontatuko dizuet, ezta? Baina badago provokazio eta defentsa pixka bat jarrera horretan, ezta? Zelan ikustu duzu justo honen kontrakoa, gaur egun hiri bat adibidez, ezta? Hau juntzan estremora, danak kendu, eta zela ikustu duzu, gaur egun, hiri bat, ez? Ez da galdera ulertze bostaz. Zoruk hiri handiak ezagutu zituen. Bostonez gain,
New Yorkera joan zan bizitzera hilabete batzuk, hori tutore gisa, tutore pribatu gisa, eta gorrotosun. New York garai horretan ja bazan munduko metropolis bat, eta ezin zuen, ni berriz kalekumea naiz. Nahiko nukenik hain abila tresnekin, baina nik horrelako etxe bat ezin izango nuen. Nire ustez gaur egun beste transizio batean bizi gara, eta nolabait, agian Zororen garaian ikusten ez zituzten muga batzuen kontra jotzen ari gara, zibilizazio gisa eta bar. Orduan, gure arazoak handiagoak dira Zororenak baino, edo Zororen gizartearenak baino. Baina, ziurazki, Zoro batentzat, beitu, berak esaten du, 19. mendea oso salapartatsua dela, imaginata ezazu, zer esango luken gaur egun, ezta? Baina, bueno, bakoitza bere denboraren semea edo alaba da, osea, eta dena den, gezurra dirudi batzutan ze profetikoa izan daiteken, ezta? Berak esaten duenean, gure tresnen tresna bihurtu gara. Bueno, zenbat langileen bizipena den hori, ezta? Denok izan dugu, noizan ben hori. Claro, garai horretan justu Marxek eta Europan hortaz idatzi zuen, baina bitxia da Zororen jarrera politikoan ezberdina da. Berak ez zuen aipatu, ez zuen proposatu langile guztiak batu eta bere bidea zen, nik nire bizitza egingo dut, zuek zuena. Egia da, berak agian hori privilegio bat izan zala berarentzat. Berak bizi izan komunitate nahiko baketsu batean, posible zan berarentzat hainbat lan txiki eginez bizi modu ateratzea, ez zuen seme-alabik, ez zuen familia zuen, gurasoak zaintzen zituen adibidez, eta bar. Baina, bere arazoa konpontzen saiatu zen modu honetan, guk geuk gure eran saiatu behar garen bezalaxe, ezta? Errezeta magikorik ez. Ez Waldenen, ez inon. Edo bai, ez dakit, ekonomista bat ekartzen baduzue, baina nik ez. Idoiak zuk esan bezala, nik nolabait artearen aldetik eta historiaren aldetik etorri naiz gaur. Bai, baina alabe kuriosua da, Walden gaur egun, gaur egunera ekarritza bez, lako aktualidadia daukan ondiokan ez. Edo zeinek irakurtzen dauela, oso identifikauta zentu dueleikela, oindala 100 urte pasa idatzitako horrekin, ez? Oso aktuala da. Bai, baina batzutan arriskuak ere badaude. Bere tonoa, askotan, horregatik defentsan dagoelako, izan daiteke, edo bere burua aldarrikatu nahi duelako, nolabait kuestionatuta ikusten duelako, pixka bat moralista izan daiteke, ez da? Nire ustez, ondo irakurrita ez da inbeste, lerro artean, baina astuna egin daiteke batez ere lehenengo atal hori, ez da? Horregatik niri benetan gustatzen zaizkidanak dira pasarte poetiko horiek edo deskribapenak, ez da? Eta bere bizitzan, gainera, Walden idatzi eta gero, ez zuen libururik argitaratu, baina jarraitu zuen idazten bere egunkaria. Eta geroz eta zientzia gehiago egiten zuen. Eta bere testuak geroz eta deskribapen hutsak dira. Nolabait, ez zaio literaturarik erantzi behar naturari, nolabait. Eta horretan bihurtu zen, bai zientziaren aldean, baita literaturaren aldean oso idazle interesgarria. Bakarrik handagoena deskribatuz. Ez duzu ezer erantzi behar. Ez dakit. Eta gero, toki askotan, mundu osoan zehar itzulita dago, eta badago, Japonian badago Zorori buruzko elkarte bat 100 zale dituna, da, inun, espero ez duzun tokitan agertzen zaizun idazlea.
zer idatzi zuen lehenago, Walden naturaren inguruan, edo desobedientzia zibilari buruzko bere jarrerak eta pentsamenduaren liburua? Bueno, paraleloan daude, baina testu politikoak dira nolabait garaiekoak, ezta? Zerbait gertatzen zen, adibidez, gartzelatu zuten esklabu bat iesaldian, eta berak erreakzio gisa zerbait argitaratzen zuen aldizkari batean. Hemen egiten den bezala, ezta? Naturari buruzko lanak pisutsuagoak dira eta denbora gehiago eskatzen zuten prestaketan, ezta? Baina, eta egia da, urteak joan ahala, egoera politikoa geroz eta garratzago bihurtu zela, ezta? Geroz eta polarizatuago. Orduan, bere parte hartze politikoa ere geroz eta aktiboagoa izan zen. Baina paraleloan joan ziren bi ibilbide horiek. Suposatzen dut, Patxi Politok egindako edizio hori hemen liburutegian ere badagoela, eta testuaz gain han badago hitzaurre bat eta informazio asko, irudiak eta oso liburu oso osatua da, eta merezi du justu hori. Orain badaukagu Walden, badaukagu natura eta badaukagu politika ere, ezta? Euskaratuta. Bueno, arratsalde on, Antonio. Bueno, nik aitortu beharro testotela Zororen ezer irakurri, Baina, oin gauza hauek entzunaz, tortu zai burura ekonomia ere aipatu duzu, eta makroekonomian mundura etorritea, aberastasuna eta neurtzen da urteko barneko produktu gordinaren arabera, eta hor, Mendebaldian. Hor, badago Himalaialdian, berresuman bat, barne produktu gordinaz aparte neurtzen dagoena urteko zoriontasun gordina. Eta horretarako hainbat faktore erabiltzen ditu, ez da kultura, osasuna, hezkuntza neurtzen ditu, eta aurrera indu, edo atzera indu zoriontasunean. Hori kasualidade bada, Zoron zea honetatik dator, badago lotura bat. Bai, galdera hona Inaxio. Butan da herrialde hori, ez da? Bai. Ni ez naiz ekonomista, baina badakit eztabaida hori dagoela, ez da? Barne produktu gordina erabilgarria izan daiteke gauza batzuentzat, ez dut hori ukatuko, baina ez da argazki osoa. Eta herrialde bat izan daiteke oso miserablea barne produktu gordina altu batekin ere. Adibidez, desoreka handia baldin badago banaketan, eta bar. Eta barne produktu gordinak ez du dena neurtzen, ez du zoriontasunik neurtzen, ezta? Eta Zorok bat egingo zuen, izan ere, liburu honetan esaten du, zer da gauza baten prezioa? Nire aburuz, prezioa da, gauza horren truke, eman behar dudan ez dirua, baizik eta bizitza. Zenbat bizitza eman behar dudan, zenbat ordu, zenbat horren. Eta, klaro, batzutan prezioak ez du bizitza edo albo kalteak externalitate horiek barneratzen. Eta horregatik, bagian gure arropa oso merkea da. Bai, merkealdietan, baina gero beste herrialde batzutan eragiten duen kutsadura, kontuan hartuko balitz, herrialde horien bizitzen kostua kalkuluan bestelakoa izango zen kontua, ezta? Beraz, Waldenen ekonomia alternatibo hori horren nazia egon badago. Eta bestalde, eta zergatik, Zorok ez zuen dena asmatu, Zorok ere irakurtzen zuen, altzuen guztia, eta
besteak beste, ekialdeko klasikoak irakurtzen lehenengotako bat izan zen. Justo garai horretan, hasi izan Indiako eta Txinako klasikoak ingelesera eta alemaniera itzultzen, eta Emerson eta bere zirkulo guztia ziren fanatikoak literatura horrekin. Agian ez zuten guztiz ulertu, baina nahiko hippiak izan ziren alde horretatik, ez da? Eta, agian horri esker bere kulturari kontra egiteko gai izan zen, zoro, esan ez jaizu, beste modu batzuk daude bizitzeko. Gure hemen dugun bizitza ez da agian aspiratu dezakegun bakarra. Eta horregatik zen hain erretxina, ez da, beti kontra, beti kritika. Ni bertsolari ez naiz, eta gurrarik ez nire aldetik, gainera kalakaia agortzen ari zait. Baina, eskertu nahi nizuen arreta eta galderak. Benetan, publiko oso aktiboak zarete, sorionak, oinati. Eskerrik asko zuri, Antonio. Ez badago beste galderarik edo. Bai, txaloen guztu. Agurtzeko aipamen bi, txiki-txikixak, bata hoxen Ualdeen euskeratuta hemen daukatzuela, eta bestalde batetik, liburutegi goixan, olako txoko berezi bat jarri dauela mengo langileak Ualdenen inguruan, Zoron inguruan, eta horren filosofian inguruko literatura eta erakusten dauena, oso txoko polita. Eta bestalde batetik, Zumiriki pelikulia, zinekulien emongo dana, atzaldeko Zazpiretan hasiko dala. Zazpiretan hasiko da, aldez aurretik, pelikulia mona aurretik, Oskar berak azalpen batzuk emongo dituelako, eta Aitor Arregik orkestuko da, eta ondoren, pelikulia ikusi ondoren, nolako txesola salditxo bat izango dalako. Orduan, oso berandu ez bukatze aldera, Zazpiretan hasiko da. Eta hori izan da, eskarrik asko, eta konbitatuta zauz, Antonio.